eta matematika zalea naiz, ni asko gustatzen zait matematika, eta orduan oso polikia iruditzen zaititzea ikasiz. Ez dakit, hasieran igual arazoak baldin bazeuden ordenagailuekin, igual batez ere sartzeko orduan eta konexio historiaekin, mintzat azkeneko saioetan, oso ondo junda eta nik uste ikasleen erantzunari ona dela, ez? Igual batzutan gelditzen dira pixkat dudakin, galdezka, ez? Dudak askatenean, baina ja ez sistemaren gatik amaizik eta igual, guk lengua nola lantzen dugun, BV-ekin nola idazten dien gauzak eta eurak saiatu ordez eta hanka sartu ordez eta akatsentatik ikasi ordez, galdetzera jotzen dute, baina, geroz eta gutxi jori bai. Ikasiz matematika eta euskera eta asko gustatzen zaitelako. Oso polikia da eta guri gehiago gustatzen zaigu eta klaseiteko modu atseginagoa da. Arazo teknikoak eduki ditugu ugari. Eta orduan bai gu eta bai umeek oso urduri jartzen ginen. Baina ja, arazo horiek konpondu dienen ikusten ditut umeek oso gustora dailtzela ikasiz proiektu honekin. Alde oso ona ditu, batetik eskatzen dielako oso ondo irakurtzea zer egin behar dute. Eta umeko ohitura dute esateko, zer egingo dut irakurri baino lehenago. Eta askotan hasten die ariketak egiten irakurri baino lehenago eta konturatzen die gero, ez diela ondo. Orduan alde horretatik iruditzen zait inportantea, hori eskatzen dielako ondo irakurtzea, ondo pentsatzea eta erabakitzea ondoren zein da erantzuna. Bestaldetik, erantzuna beraiek ikusteak ere lagundu egiten dira. Askotan iruditzen zaielako beraiek umek esaten dizuen, nik ondo eman diot eta gaizki jarri dit, ez? Eta horrek ere laguntzen die, detaile askotan fijatu behar izatea. Adibidez euskeran, haundiz jartzen ez badute hasieran, zuzenen ariketa gaizki ematen die. Eta berai iruditzen zaie, ondo egin dutela. Orduan nolako gauzatan, fijatu behar dute agian idatzi zaidienen, baina askozaz ere gehiago. Idatziz egiten dutelako inertziaz, bai gogoratzen badie ondo, baina gogoratzen badie, beraientzat ondo dago. Eta hemen berriz, gaizki ematen die eta horrek beak eginarazten die gehiago fijatzea. Nire ustez oso polikia da zen ondo pasatzen dut eta gainariketak errezago egiten ditut. Errexau beste batzu zaila eta asko pentsau beharra da iteko gauzak. Lekuz kanpo dagoena kentzeko eta batzuetan oso zaila izaten da eta beste batzuk erresagoak. Irakurri beharra da asko eta orduan baldin badakizu hain nahi ez ariketa, baina bestela ezin ariketa ez badez irakurtzen. Ez dakit, ekarpen aldetikan ni iruditzen behintzat positiboa dela batez ere hori, ez? Akatsak egiteko aukera ematen die eta hori akatsetatik ikasi behar gure ikasleek, ez? Ez beti galdezka egon, hola idazten da, hola beste modu honetan, ez, eurak esperimentatu dezatela eta horrela ikasiko, ez dakit nire ustez behintzat, erresago ikasiko dute edo, gehiago barranatuko dituzte hainbat kontzeptu eta hainbat gauza. Abantailak klasen gustora goten naizela eta galdera bat galdetzen badit ordenagailuk berehala erantzuten ditela eta desabantailak batzutan ordenagailuen lia egiten dela eta ezin dezula txorakeri jarri eta gaizki balien badau erantzune guk hobetu beharra dukula. Nik nahiago dut ordenagailuen ze teklakin eta erresago moldatzen naizela. Ni berriz nahi dut boligrafokin edo ordenagailukin berdin zaiz egiten. Nola kasi berdinek dira biak, eta orduan berdin zaizanekin ni. Niretzat abantailerik onena die, ondo pasatzen dutela eta gainea marrazki bidez eta soinu bidez asko laguntzen dola. Eta desabantailak batzutan ibiltzen dela mareauta ordenadorek eta orduan konexioa eteten da eta Hori, ondo moldatzen, nik uste ondo moldatzen direla, gustatzen zaie gaina hori, teknologia berriak eta erabiltzerako orduan, horako trastek eta erabiltzerako orduan, horrek motibatu egiten ditu. Eta, nik uste gustora dela gustatzen zaielako egiten dutena, ez? Batzutan igual agobia egiten dira
segunda sariketa, ez dit ondo zuzendu edo, handikan akats txiki batzuk ere sartzen dira eta eurak nahi ditu dena perfektua, ez? Baina nik uste orokorrean eurak ere oso gustora daudela. Guain bost lanketa ikasi zen lantzen, diela matematika, ingurunea, euskara, inglesa eta gaztelania. Eta batzutan faio asko errespetatu behar dituzu zen, adibidez, bi aparte jartzen badizu, aparte bat jarri behar balin bada gaizki jartzen dizu eta horrelako gauzak puntuna eta. Nire ustez, ingeleseko 10 errezenak, zer adibidez jartzen ditu bi kolore eta jarri barra da haien izena ingelesez. Eta horrelako gauza asko ateratzen dio oso erreza dienak. Eta zaiena matematika, zer jartzen ditu oso zenbaki luzek eta horien arte mazatik eta biderketak iteko kosta egiten zait. Datorren urtean DBH baten gustatuko zitzaiten hola segitzea zen DBH bat segarmea bastante zailagoa da eta erresago ikasiko ditugu gauzak eta oso ondo pasatzen deterako. Ez dakit, txanelarekin alderatzerako orduan, igual bai da beste lan osagarri bat bezalagoa, ez? Igual txanelan arduratzen da gehiago, sormena eta holako alderdiak lantzen ditu eta beste alderdi honek, alderdi formalago, ez dakit formalago itza izan darako dugu, baina zehatzagoa, ez? Arauak eta holako idazteko moduak gero aplikatu dezaketen bere txanelako lanian, ez? Baina pixkat ezberdintasuna hortan egontzateke. Nik nahiko non ikasitzekin jarraitu zen oso poliki da eta gainera denbora pasatzen den bitartean ikasi baita egiten dugu. Eta DBH-en nahiko non segit ikasitzekin. Nik enduko nituen letrazopak zen gaienetan gaizki biltzen die eta adibidez plastikako orduan jarriko nun ordu erdi bat edo tuspenten ibiltzen zer margotzen edo. Ikasitzetik endu genituzkeen ariketak izango ziren inglesekoa erlojuna, ez dela bat ondo ibiltzen eta gero letrazopak. Eta gero gaituko nukena da tailerretan ordu erdi bat, Tushpaint, GIMP, OpenOffice eta joku horietan ibiltzeko.